Gaurkoan, Kiroletik saioan, duela gutxi berritutako Urantzu frontoira hurbildu gara eskualdean martxan jarri den klub berri baten inguruan hitz egiteko. Klub honen izena Txingudi Egaindar taldea da, eta bertako protagonistak elkarrizketatuko ditugu datozen minutuetan zehar. Bale, neske taldearen inguruan hitz egiteko Maialen Unanue dugu gurekin, eta pixka bat konta iguzu Maialen. Eskubaloian izandako lehen esperientzia izan alda zuretzat klub honetan sartzean? Ez, aurretik ja ibilena ez bi klubetan, Bidasoan eta Hendaian. Eta proposatu ziguten beste klub berri bat ateratzea, eta egin dugu pixkat bi kluben mix bat horrela eta hainbat ekipoena, eta horrela sortu dugu Txingudi nesken taldea. Eta zein taldetan ari zara jolasten orain? Orain Txingudi Egaindar jolasten ari gara. Eta kategoria? Senior neskena. Eta nolakoak Gipuzkoan izan dira lehen hilabete hauek? Hasieran gutxi ginen eta kostatu zaigu martxartzea, baina ja dara ekipoa osatzean ikusi dugu feeling ona izan dugula, eta denok elkarrekin ekipo polit bat osatzen dugula eta lagunak egin gara, eta oso pozik gaude elkarrekin jolasteaz. Eta partiduekin hasi zarete da edo oraindik ez? Ez, orain partiduekin hasi gara, izan ditugu 3 bat amistoso, eta orain ja hasi gara jolasten. Izan ditugu 3 partidu ofizial ja, eta pozik gaude elkarrekin jolasteaz. Ondo ikusten duzu zuen burua denboraldi honetara begira? Izaten ekipo berri bat eta oraindikan ez dugu asko elkarrekin jolastu. Eta adin desberdinak ditugu gure artean, baina ondo ikusten dut. Ikusten dut gogoak ditugula, eta gustora gaudela elkarrekin entrenatzen eta irabazteko gogoak eta galtzen ere bai super ondo pasatzen dugula, eta pozik jolasten jarraitzeko. Hori da, garrantzitsua. Eta gero imaginatzen dut ere, nesken kasuan zailagoa izango dela ez neskentzako taldeak eskaintzen dituzten klubak topatzea, Eskubaloiaren kasuan ere eskaintza nahiko murritza da, orduan klub honen sorrerarekin pozik egongo zaret, ezta? Gainera, ja behin seniorrera iristean, are zailagoa da. Eta pasatu zaigu asko jolastu nahi zutela, eta ez din unibertsitatea edo zer dela eta hemen bakarrikan izan dugu eskaintza hau, eta eskaini zigutenean esan genuen bai, eta algenuen guztiok aurrera. Primeran, Maialen, eskerrik asko. Zuei. Elkarrizketa saio honen barnean ere, mutilen ikuspuntua ere ezagutu behar genuen, eta horretarako Aitz Intxausti daukagu gurekin. Konta iguzu, Aitz, hau izan da Eskubaloiarekin izan duzun lehen esperientzia? Ez. Azkenean urte asko daramakigu jolasten, infantiletatik, eta gaur egun arte. Eta hainbeste klubetatik pasa ostean, nola iritsi zara klub berri honetara? Aurreko urtean Hondarribin jokatu genuen, Borja Luzein entrenatzailearekin, eta udan komentatu zigun klub berri bat sortzeko asmoa zegoela, eta berekin etorriko ginen, eta baietz, eta gaur egun arte. Eta nolakoa da giroa, ondo moldatzen zarete? Bai, azkenean denak ezaguna gara, hainbeste urteetan adin diferentea ditugu, baina hainbeste urteetan elkarrekin jolastu ondoren ezagutze gara eta giro ona dugu taldean. Eta lehen hilabeteak izan da, gogorra izan zaizue? Ez, azkenean hori ezagutzen ginenez, badakigu nola jogatze dugun, Borjak duen ideia buruan ere badakigu zein den, eta azkenean nahiko erraiz egin dugu taldea. Gero imaginatzen dut klub batetik bestera metodologia ere aldatuko dela, hortan aldaketarik nabaritu alduzue? Pixka bat baina azkenean hori entrenatzaileak markatzen du gehiena eta ezagutzen dugunez aldaketa ez da izan kristona. Eta horre denboraldiaren ostean lehen partiduetan ondo ikusi alduzu ez duen burua? Nahiko ondo gabiltza, 4 partidu jokatu ditugu eta 4ak irabazi ditugu. Diferentzia handiarekin gainera eta nahiko gustora ari gara. Eta denboraldi hasiera bada ere, aurreikuspenik egiten alduzu denboraldia amaierara. Nola amaitu nahiko zenukete? Amaitu nahi, kategoria zigotzen. Azkenean hori da denek bilatzen duguna, baina pixkanak ajun beharko dugu eta partiduz esaten den bezala. Eta eskualdean honelako klub baten presentzia beharrezkoa ikusten altzen nuen? Azkenean Irunen tarte bat gelditu zen, margen bat gelditu zen bete gabe, eta hori betetzea interesgarria iruditu zaigu eta hortan ari gara. Eta klubari dagokionez, etorkizunari begiratuta, etorkizun luzea ikusten aldiozu? Espero baietz. Azkenean geroz eta handiagoa izan, eta taldea azten di joan kategoria gehiago eta umeak eta sartze diren,
eta espero luzerako joatea. Primera nahitzu, eskerrik asko. Txingudi Egaindar klubaren inguruan hitz egiteko Izaskun Larruskain dugu gurekin, eta pixkat konta iguzu Izaskun, nola sortu zen klub hau martxan jartzeko ideia? Sortu zen, bapatean hasi ginen, bapatean eretzen izan, guraso batzuk hitz egiten eskubaloiari buruz, ikusten genulako Irunen bereziki behartzela igual indartu gehiago, zer neukita Bidasoa dagoen mailarekin eta urte bereziki jaxan, ikusten ari ginen beharra talde gehiago egoteko, edo pixkat olako komentarioekin egoten ginen gure artean, eta bapatean neska talde bat hurbildu zen gure gana esanez etzegola senior talderik Bidasoan eta beraien nahi zutela jolastu, eta hor hasi ginen beraiekin hitz egiten, hasi ginen gu pentsatzen igual aukera bate egongo zela aurrera atetzeko, buelta asko eman ondoren udan erabaki genuen baietz aurrera joko genula, eta sortu genuen talde hori senior talde batekin, gero etorri ziren mutil talde batek seniorrek ere bai nahi zutela gogua jolasteko, eta orduan bi talde, eta horreri lotuta pentsatu genuen eskola bat sortzeare egoki izango zela, indartzeko gehiago eskubaloia gure baiaran, eta horretikan plazara bota ginen eta sortu genuen taldea. Bai, hori esan behar nizun, Irunen kasuan eskubaloia nahiko zabaldua dagoela, Bidasoa dago, nahiko talde garrantzitsua eta izen potentea duena. Nola moldatu zarete herrian edo hirian lekua zabaltzeko, jendeak ezagutzeko eta hutsuin horiek betetzen joateko? Goaz poliki-poliki. Eskolan oraindik haur gutxi daude, gomidatuko nituzke hemengo gaztei hurbiltzeko eta probatzeko, astelehenetan dakagu. Eta bestian, momentuz bakarrikan bi talde, senior bi taldeak, eta jende hurbiltzen da, galdetzen du, egia da oso sartuta dakagula hemen eskubaloiaren presentzia Bidasoa dela eta bakarrikan dago talde bat, eta pentsatzen genuen talde gehiagok egotia oraindik gehiago aberastuko zula eskubaloiaren kultura, futbolekin gertatzen den bezala dakagu Real Union, baina baditugu futbol talde pilo bat, eta hori denak aberasten dute Real Union, orduan guk ere pentsatzen dugu badugula aukera aberasteko ere bai Bidasoa. Eta lehen hilabeteak izan da, nora moldatu zarete, gogorrak izan aldira? Bai, espegero genuen, baina gogorragoak. Udan lan asko indegu, hainbat gauzak erabaki ziren, arropankoa nola izan, ze diseinua, ze koloreak, pistak eskatu, etzegoen aurreikusi ere gogo ginela, orduan udalak ere esforzo bat egin du gure pistak eskaintzeko, fitxak birela eta ez direla, mila gauza, baina bagoaz ilusio handiakin ari gara lanian, orduan denon artean bagoaz aurrera. Bale, eta partiduekin hasi dira taldeak jada, beraz dena martxan dago, ez? Bai, mutilak eta bai neskak jolasten ari dira, mutilak oraingoz partido guztiak irabazi dituzte, oso posi gaude, neskak ere, ari dira, mutilen taldea, lehendikan ere ari ziren jolasten, eta neskak esan behar ditugu batzuk emakizutela 2 urte edo 3 jolastu gabe, orduan, pixka rodaje horretan daude, eta sumatzen dugu azkeneko astetan taldea sendotzen ari dela, eta jolasten ari dela asko hobeto, eta garapen horretan posi gaude, bai garapen pertsonal ematen nahi delako jokalarien artean, eta talde bezala ere garapena nabarmena delako. Bale, eta gero hori komentatzen dizuna, ez? Lehen hilabeteak izan da, ez dakit jendea ondo erantzuten ari den, oraindik talderen batean tarterik aldu zuen jokalari gehiago hartu ahal izateko? Momentuz mutiletan jasin dugu gehiago, eta neskak orain dela gutxi, bi neska hurbildu ziren, Irunetikan Irunen ari delako ikasten eta lehendikan Nafarroan eskubaloiera jolasten zuten, eta tokia bagenuen, eta hartu ditugu eta hasi dire gurekin entrenatzen. Orduan, momentuz gaudenakin, neska baten bate etorriko bazen, eta eskola bai horre irekita dago, nahi duenak, igual bereziki 5. eta 6. mailako gazteak, zen adina oso importantea da pixkat hasteko ez badute ezagutzen edo sartzeko kiroletan, gero izateko etorkizunera, osasuna, ohitura onak, orduan nahi duenak etortzeko probatzera. Eta klub berrien kasuan ere, hori balioak zehaztea garrantzitsua izaten da, zein balioetan oinarritzen zarete zuek lanean aritzeko? Guretzako garrantzitsuna da baloreak. Uste dugu gure kluba klub soziala izan behar dula, eta garrantzia ez dula eduki behar bakarrikan emaitzak. Nahi duguna da gure gazteak disfrutatzea kirolarekin, jolastea eta ikastea zer den talde batean parte izatea, zer den bizikidetza, pixkat hori da gure garrantzia, ez? Baloretan oinarritu eta balorei garrantzi eman.
eta gerokoa. Eta garapen horretan, bai pertsonalki edo talde lanean, baloroi egun indartzen. Eta, sumatzen dugu beraien artean ja taldea osatzen ari dela, eta baita ere eskolarekin lotuta pentsatu genuen inklusioa ere sartzea. Ikusiko genuen baten batek gogoa izango basun eskubaloira jolasteka eta igual behar berezi baten bat edo igual atentzio berezi bat behar basun alba dugu prest gaude hori ere aurrera emateko. Bale, eta metodologiari dagokionez, aipatu dugu ez inguruan klub ugari dauzkagula, zertan desberdintzen zarete zuek? Adibidez, ikusi dut talde bereko jokalariek elkarrekin jolastea den gainera ere, adin desberdinak nahasten saiatzen zaretela, ez? Hori agian berrikuntza bat izan daiteke. Bai, uste dugu aldi batetik adin berdinetakoa jolastea badakala bere onurak, baina momentu batzutan ere nahastea ere ekartzen ditula onurak ere. Orduan gure helburua dela, hainbat momentutan, modu desberdinetan jolastea beraien artean ikasteko gauza desberdinak, helduenak direnak erakusteko gazteiak ere motibatzeko, orduan, azten ari gara, baina uste dugu hori izan zitekeela modu bat ere, beste modu batean ikasteko. Eta ikusiko dugu, denborak esango digu. Ados, eta denboraldi amaierara begira eta datozen urteetara nola ikusi nahiko zenukete zuen burua eta zeintzuk dira zuen erronkak? Gure erronka da jarraitzea aurrera, momentuz eskola sendotu nahi dugu, aurre ikusi izan dugu igual hainbat jornada kantolatzean urtean zehar eskubaloia ere sendotzeko, eta etorkizunera begira gustatuko litzaiguke izatea talde gehiago. Da gaude seniorrekin eta auskalo igual infantilakin hasi edo kadete, ez dakigu denborak esango digu zein den gure tokia, nahi dugu indartu eskubaloia zentzu guztitan eta denbora izango diguna noraino iritsiko garen. Primiran izaskun eskerrik asko zure hitzengatik. Eskerrik asko zuei, mila esker.